Giza proba herri kirol bada, eta izenak esaten duen bezala, gizakia egiten duen proba da. Kasu honetan proba, harriakin egiten du, eta segunta zortzikote dagoen tiraka, harria izango da kilo batutakoa edo beste batutako. Kirol honen helburua da, ahalik eta plaza gehien egitea, plaza da, hemen atzean ikusten den probaleku honetan, joan etorri bat edo beste egitea, denbora kantitate batean, 15 minutu edo 20 minutu, segun. Kirol honen arautzea federazioarekin batera pixkanaka sortutako zerbait da, eta ez da hain zahar, nahiko berria da. Esan dezakegu, gizon proba arautua 10-15 bat urteko historia dun kirol badela, eta emakumeena gutxiago, 6-7 bat urte izango ditu. Gizonen kasuan arautzea da berria dena, emakumeen kasuan arautzea da gertatu ez dena. Beraz, orain dela 7-8 bat urte sortu zen emakume proba edo emakumeak harritiran aritze hori plazan, eta arautzea pixkanaka osatzen ari gehan zerbait da. Beti ere, aitze gehalako gizonei dagokien araudiarekin. Segun eta zenbat kilo dituzun dagokizu harri bat edo beste, edo egin behar dezu lan bat edo beste. Hau da, sokatirak daukan filosofia antzekoa. Gure kasuan, gure harria 550 izan da, eta orain dela 3-4 urte egindako probak ikusita, ezarri genuen pixu bat. Gehienezko pixu bat, dala 550 kilo, eta egia esan kasualidade da harriaren karga izatea, ez da horregatik. Orduan, gure proportzioa litzateke, gure ezaugarri fisikoak ikusita eta emakumeek duten batazbesteko kilo kopuru hori eta ikusita, erabaki genuen 550 izatea. Dena den, 550 ere asko da. Pixua gutxiago ere izan liteke, gure kasuan adibidez, aurtengo txapelketan ateratako taldeak 480 kilo zitulako. Beraz, hori da garrantzitsua eta jendeak ulertu behar duena. Dela kirol bat proportzionala. Proportzionala, bai ezaugarri fisikoei, bai kiloei dagokiona eta baita garraiatzen dugun harriari dagokiona. Horregatik, gure helburua ez da sekula izango gizon batek tiratzen duen harri hori tiratzea edo harri horri gu eustea, zergatik ez. Ez du ezankata ez gure hori egitea gurea da, gure proportzioetan aldegunta hoberen egitea gure lana, gure 15 edo 20 minutu horietan guri dagokigun harriarekin. Astigarragaren desanexioaren urte hurrena ospatu zanean, hemengo herri kirol taldeak proposamen bat egin zuen, esan zunea egin ziteken 24 bat pertsonako estruktura bat osatu, eta hemen atzean dagoen harri handi horri eustea. Hori eutsi eta helburua zen 25 plaza egitea, horrela, hasi ginen. 24 pertsonatik 22 gizon eta 2 emakume ginen eta horietako bat ni. Hortik, urrengo bat eman nun eta izan duzen hemen Astigarragako auzo batean Ergobin proba bat osatu zuten, euskaldunak apustu zaleak gehala esan eta egia omen, eta nire kasuan bintzat, onartzen dut baiet. Eta batak bestea ekarri zuen, Ergobiko taldea desagertu zen, baino beste talde berri bat sortu genuen, Emarri. Emarri Astiarra Oiartzun eta Lezoko neskeko osatzen dugu, eta izenak ere badu bere xarma eta bere zitasuna. Ez genekin ze izen jarri eta korreo txiki bat idatzen nion Xabierra Murizari, eta botanizkion gure buruan dantzan zebiltzan ideia batzuk, eta berak hitz hau osatu zunitz joko hau, emakume harri, eman harri, emarri.